Gaur kontu delikatuak izango ditugu eskuartean, eta ez lasai ez gara politika zarituko. Blanca Gómez de Segurak zeramikarekin eta buztinarekin lan egiteko pazientzia bezain beste maitasuna behar dela erakutsiko digu. Ona etortzen dire umeak eta nagusiak. Danentzako da sorpresa. Ze, ez dakigu zertan jakin, zein da zeramikaren prozesua. Kristalarekin kontuz, beti entzun izan dugu hori, erraz puskatzen delako, eta bere ertzorrotzekin zauriak egitea ez delako zaila. Gaur, beraz, kontu handiz ibiliko gara Igor Obesoren tailerrean. Euskal Herrian behirakile gutxi daude eta bera da horietako bat. Erakargarria da sua daukan guztia, eta da pixka bat suakin malabarekitea eta jolastea. Ez da pixkat juartel tipo, ez? Entre comillas, guretzako kontrolpean daukagu, pero beti dago arriskua. Gaur, artisau delikatuak, bi errepidean. Begira, nire izena Blanca da. Eta naz Blanca buztingilea. Buztingilea eta Euskal Buztingintza Museoko zuzendaria da Blanca Gómez de Segurak. Bueno, Igor, ikusti dute labien martxan topera dagozule, beha, Kristela, nundi dator, zer da Kristela? Silizea, hondartzan aurkitzen dugun hondarra arrunta bezala, gero karbonato de kalzio eta karea. Eta hiru gauza horiek proportzio batetan nahastuz eta beroa emanez, lortzen dugu beira sortzea. Zenbat bero? 1300 grado. 1300 grado. Hainbesteko temperaturarekin lan egiteko, erreminta bereziak behar ditu Igorrek. Gehienak ere berak sortutakoak dira. Izan ere, Irurako tailer honetan eskulana besterik ez da bazter guztietan.